Bueno, lehenik eta behin esan, 50 orrialde dituen akordio hori erdi irakurria daukadala, baina jakin dugunagatik akordio horretan badaude arlo sozialean aurrera pausoak eta urte hauetako murrizketei nolabait ere frenoa jartzeko hainbat neurri. Eta horiek poztekoak direla eta aurrera pauso bat diren neurrian baloratzen ditugula. Baina ezin ahaztu dugu Podemos eta PSOE ez direla nahikoa aurrekontu horiek onartzeko. Beste babes batzuk behar direla. Euskal Herriko alderdien eta Kataluniako alderdien babesa. Eta Sánchezen bizkar dago hori lortzea edo ez. Behingoz argitu behar duelako, elkarrezketarako deia egiten duenean Kataluniako auzian, zer esan nahi duen horrek. Ea behingoz, Kataluniako herritarrek gehiengoz, esaten duten horri, eskatzen duten horri, bide emateko borondatea baduen, edo orain arte bezala elkarrizketa ahotan hartu bai, baino jardunean PPren jarrera itxi berberarekin jarraituko duen ala ez. Eta beraz, bere teilatuan dago ardura, eta berak egingo duenaren baitan, izango du aukera Sánchezek aurrekontu horiek onartzeko edo ez. Badaki ze alderdik eman zioten babesa bera presidente izan zerin, badaki ze eskari dauden mahai gainean, eta badaki Podemosekin akordio bat egitea ez dela nahikoa.